aurkezpenak. Polizia ostiaka hasi da, jende guztia korrika. Jende horren artean atxilotuak, baita ere zaurituak. Gauta gorain terrorismoa, pajari usten da poliziara. Terrorismo poliziala hasi da, ez dute moztuko gure oiua. Guztiok batera joako gara, guztiok batera beraien aurka. Perfecto por ellos, cambio. De acuerdo, cambio. Vamos a por ellos. Policiala hasida, ez dut egozuko gure horiua. Guztiok batera, gango gara, guztiok batera, beraien aukak.